etortzaten guztiei taldeen izenean behintzat, eskarrik asko. Eta pixkat esplikatuko dugu zergatia eta zergatik sortu dugun lasterbideen ekimena. Gaur hemen zuen aurrean agertzen garen herritar talde bat gara. Senide eta lagunen oinarrizko eskubideen bermearen aldeko eta urruntze eta sakabanaketa suposatzen duen egoerari buelta ematearen beharra ikusten dugun askotariko herritar talde bat. Proiektu edo ekimen honetan egoera horrekin amaitzeko ideiarekin bat datorren orok leku dauka. Senideen eta errepresionatuen giza eskubideen errespetua eta horren aldeko lana bultzatuko dugu. Eta gure helburua mezu hori ahalik eta kolore eta pentsaera gehienetako jendearengana heltzea da. Elkartasun adierazteko beste era ezberdin bat da hemen planteatzen duguna. Kirolarien mundutik egoera honi ekarpena egiteko asmoz. Ekainaren 2an, Oiartzunen burutuko da Nazio Elkartasun ekimena. Hau, urtero Euskal Herriko txoko ezberdinetan ospatzea helburua duen lasterketa herrikoia da. Korrika saio herrikoia. Jai eta kirola uztartzen duen urteroko elkartasun eguna izatea dugu helburu. Herritar guztien bultzada bilatu behar dugu, Euskal Herriaren oinarrizko eskubideak errespetatu daitezen. Horretarako denok jokatu behar dugu arduraz. Egoera hala eskatzen du eta. Egoera konpontzeko aukera oso onaren aurrean gaude eta ezin dugu pasatzen utzi. Baina ekimen hau hiltzeko jaioa den ekimen bat da. Eta laster izatearen esperantza daukagu. Azken senidea bidairik egin behar ez duenean edo errepresaliatuak etxean izan arte ekimen honi eutsiko dugula konpromiso hartzen dugu. Beraz, aurten lehen aldiz, abian jarriko dugu lasterbidean herri ekimena. Errepresaliatuek bakoitzeko 2 gertuko lagun edo kide ara ematea da gure helburu. 8 kilometroko inguruko ibilbide bat egin dugun, 1500 pertsona bat edo korrikalari eraman nahi ditugu bertara. Denon artean, herriz herri, auzoz auzo, bete beharko dugun erronka bilakatu dezagun. Oiartzungo kaleak betetzeko maite ditugun horiek etxera ekartzeko eta distantziak murrizteko. Korrika egiten trebeak ez garenontzat edo ez direnentzat, 4 kilometroko ibilbide egiteko aukera izango dugu, poliki egiteko bada ere. Eta egun horretan, korrika egiteaz aparte, etxerat ekitaldia eta bestelako aukerak izango ditugu bertan. Herri bazkaria, txosnak eta musika. Bidea laster egiteko, laster bidea sortzen ari gara. Laster bidean izango ditugulako etxerako bidea.